Oporraldietarako hilabetea da buztua, erlaxatzeko, lurralde eta kultura berriak ezagutzeko. Bidei agentziek egiten dituzten eskaintzak anitzak dira, eta urten eskaintza berria aurkitu dugu gainera. Elkartasunezko turismoa eta turismo iraunkorra egiteko aukera ematen duena. Gobernuz kanpoko erakunde bateko kide ez izan da ere egin daitekena. Senegal solidarioa, Senegal ritmo eta natura, Mongolia familia nomadekin batera, India emakume eta aurrak esek eskaintza batzuen izenak elkartasun turismoaren jomuga. Lo que hacemos es acercar al viajero la posibilidad de Bidaiariari bere oporraldietan egitasmo voluntario batean parte hartzeko aukera ematen diogu. Gobernu kanpoko erakundeekin kooperatzeko programak dira, batez ere aurreta emakumeekin lan egiteko. Sobre todo ayudas a las mujeres y a los niños. Eskaintza berritzailea da orain arte etzeguena, izan ere elkartasun proiektuetan parte hartzeko gaztea izan behar zenuen edota gobernuz kanpoko erakunde bateko kide profesionala. Elkartasun bidaia hauek ordea guztio izabaltzen digute horrelako egitasmoetan ekarpena egiteko aukera. Entonces, viajar de otra forma y a la vez colaborar y aportar algo. Bidaiatzeko beste era bat da, ekarpen bat egiteko aukera ematen duena. Ekimena ezagututa nahi duenak bost, sei gauez voluntario gera daiteke. Voluntario, pues de cinco noche, 6 noche. Ekimena aurten jarri da martxan eta jada zortzireun bidaia agentzia parte hartzen ari dira. Eta gero eta elmuga turistiko gehiago gehitzen ari dira. Aizialdia eta elkartasuna uztartzen ditu eskaintza honek. Emateko aukera da askorentzat, baina jasotzeko abentura bilakatuta. Etxera bueltan bizitza beste era batera ikustera bultzatuko gaituena.